Kaixo lagunok, gaur negu murala egingo dugu. Betiko lez, lehenengo eta behin gure zuhaitza margostuko dugu. Goazen ba! Orain, hodei batzuk egingo ditugu. Txikitsu bat hemen. Hola. Eta hemen handiagoa den bat. Hola. Ze polita gure hodeiak, ezta? Itxatziko ditugu. Hotz handia egiten dagoenez, elurra mara-mara jausten da. Ze polita gure lur malutak, ezta? Orain, itxatziko ditugu, bai? Ze polita geratu zaigun, ezta? Gure lur malutak zerutik, baina lurrera heltzen direnean, hotz handia egiten badau, dana zuri-zuri uzten dute, ezta? Horretarako kola botako dugu eta gatza edo azukrea, bai? Hola. Prest, orain, gure lurrari distira emoteko, brillantina pixkat, botako diogu gainetik. Ze polita geratzen ari da gure lurra, ezta? Bueno, eta orain, elurra dugula hemen, ze ingo dugu? Ze egin dezakegu elurra dagoenean? Elur panpina, ezta? Hartuko dugu, ba? Elurra eta ingo dugu elur panpin bat. Ia ze iruditzen zaizuen. Lehenengo eta behin, elurra hartu behar dugu eta bola handi bat egin. Gero, bola handiaren gainean, bola txikiago bat jartzen dugu. Eta hona hemen, gure lur panpina. Orain bakoitzak apaintzen da nahi duen moduan. Guk egin diogu lepoko edo bufandita bat. Jarriko dizkiogu bi adarrekin besoak. Aurpegia egiteko bi harri, bi botoi, erabil ditzakegu begiak egiteko. Bat eta bi begi. Sudurra egiteko erabil dezakegu azenario bat. Eta guk egin diogu baita aho bat. Eta gehiago apaintzeko egin diogu baita txano polit bat. Honan. Eta. Zer iruditzen gure lur panpina? Polita, ez da?
Bueno, gure negu murala ia dago egin da, ezta? Dugu elur malutak, gure odeiak, zuhaitza, ostorik gabe noski ere udazkena pasadalako eta osto guztia jauzi direlako, gogoratzen duzuen nola udazkenean ostoak zorutik zeuden, haizeak eramaten zituen eta orain gure zuhaitza neguan utzi dau, ez da kostorik, ez da lorerik ere. Elurra dugu hemen, gure elur panpina eta falta zaizkigu gure izkiak, ez da? Negua idatzi ahal izateko. Prest, hona hemen gure negu murala. Zer iruditzen zaizu, Polita geratu da, ezta? Oso polita. Bueno, lagunok, badakizue, gustatu bazaizue gure bideoa, jarraitu Kabalazako bideoak. Agur!